Eixo lagunok, hau lehenengo saioa da, lanbide heziketa eta kompetentzia digitalak 2.3 atalean jorratuko duguna, eta lehenengo saio honetan lanbide heziketa ikusiko dugu nondik nora doan, eta ze egitura daukan, ulertzeko apur bat ikasleak ze kompetentzia digital izan behar duen. Orokorrak eta zehatzak. Horretarako, aztertuko duguna zer izango da lanbide heziketa sistema eta bilbideak, lanbide heziketako estruktura, familia zikloak eta moduluak eta arlo profesionalean nola garatzen dien, irakasle eta ikasleen kompetentzia digitala noski, enpresa egonaldiaetan ere ze garrantzia dauken kompetentzia digitalak, hau da, bi dual sistema eta lantokiko prestakuntza daukagu, ikasleak zuzenean praktiketara, enpresetara joaten direla, eta lanbide heziketako berrikuntza, metodologia berriak eta teknikak ze eragin dauken eta nola lan egiten duten kompetentzia digital inguru honetan. Hau gai teorikoa izango da, orain bertan lanbide heziketan jorratzen ari dalako kompetentzia digitalak eta metodologia berriak. Horretako lanbide heziketara ikaslea DBH-tik etortzen dira, eta lanbide bat ikastera normalian, baina hori baino gehiago bihurtu da lanbide heziketa. Ikaslea hezitu egiten da bere osotasunean, bai profesionalki eta bai pertsonalki, eta bai digitalki noski. Lanbide heziketan 170 titulo gutxi gora bera baditugu, eta gaitasun horrek bakoitza bere lanbideko gaitasunak lortzen ditu. Hezkuntza sistema lanbide heziketaren eraketa horrela dago eratuta, oinarrizko lanbide heziketa. Honek ziklo hauek 15 urtekin, 14 urtekin ikasleak egiten dute, eta oinarrizkoa da, titulaziorik ez dute behar, oinetarako bakarrik adina. Eta erdi mailako heziketa zikloak 16 urtekin gutxi gora bera etortzen dira ikasleak. Gero goi mailako heziketa zikloak batxilergotik edo erdi mailako heziketa ziklo bat eginda etortzen da. Eta espezializazio programak ere baditugu, ja goi mailako heziketa zikloak bukatu eta gero edo eginda gero enpresakin lantzen diezen proiektua dira hauek. Gutxi gora bera 2000 ordu ditu, bi kurtso irauten dau lanbide heziketak, nahiz eta batzuk 1400 ordukoak izan. Eta horretatik arlo teorikoak eta arlo praktikoa dauz egiten dute ikasleak. Ikasleak 400 edo 600 ordu enpresan egiten ditu. Lanbide heziketan esango dugu erdi mailatik edo lan mundura edo batxilergora edo goi mailako heziketa ziklora joaten dira. Baina goi mailako heziketa zikloetatik lan mundura edo unibertsitatera ere joaten dira ikasleak. Esan dugu moduan 26 arlo profesional daude, hasi administraziotik, informatetik, elektrizitatetik, ostalaritzatik, mekanikatik, 26 arlo profesional, eta 26 arlo profesionaletan 137 kurso edo heziketa ziklo. 860 ikasgai. 860 ikasgai, esan nahi dau, abanikoa haundia dela. Eta 8.000 ikasle inguru baditugu euskeraz ikasten dutena. 8.000 irakasle ere badira, baina guztira ikasleak 8.000 badira euskeraz ikasten dutenak, guztira 40.000 ikasle dira, 40-41.000 ikasle dira heziketa zikloak ikasten dutenak. Oinarri bat izan behar dute kompetentzia digitaletan, hauek urtero 20.000 ikasle gutxi gora bera jartzen dira martxan gizartean lan egiteko edo ikasketa berriak egiteko, eta ikasle hauek kompetentzia digitalak ere eman behar diegu. Edo hartu beharko dute, hobeto esan da.
Hau da, lanbide heziketan ez dago ezer araututa kompetentzia digitalen inguruan. Kompetentzia digitalak ikasleentzako Europa markatzen dituen kompetentzia digital berdinak, adin horretarako Europa markatzen dituen kompetentzia berdinak izan behar dira. Eta ez dago beste, legedian ez dago beste irizpide edo puntualizaziorik. Esan dugu moduan 26 familia badaude, arlo profesionalak dira, eta gutxi gora bera, lan mundua banatuta dagoen moduan, gizartea banatuta dagoen moduan, daoz zailkatuta familia hauek. Horretarako, familia bakoitzak baditu 5 edo 6 ziklo, batzuk bataz beste. Administrazioa badaukagu hor, adibidez, 3 ziklo ditu, eta bat da erdi mailakoa, eta 2 dira goi mailakoak. Hau da, heziketa ziklo bakoitzak ikasgaiak baditu, ikasgai hauek batzuk amankomuna dira, baina beste batzuk guztiz diferentia dira. Banatuta dago arlo teorikoetan eta arlo praktikoetan. Eta ikusteko, 24 arlo profesional horreik ematen dira gure hezkuntza sisteman, eta irakasleak ere banatuta dagoz arlo teorikoetarako, eta irakasleak ere ematen dute beste irakasle batzuk arlo praktikoak. Irakasleak ez dagoz formatuta kompetentzia digitala inguruan. Irakasleak bere formakuntza badakar, edo unibertsitatetik, edo ingenieritzatik, edo bere arlotik formatuta dator, baina ez dakar kompetentzia digital orokorrik. Norberak hartu beharko ditu, hartzen ditu formakuntzan bidez. Ez da horreko. Oin dela, 3-4 urte, hasi ziren irakasleak gaui honetaz lan bikaina egiten. Badilako oin dela 10 urte, kezka azaldu zenetik, internet eta ordenadoriak azaldu zirenetik, kezka bada irakasleen formakuntza arlo honetan. 2003-tik ja lantzen ari dira IKT dinamizatzaileak, irakasleen oinarrizko formakuntza batzuk, eta ikusirik ze metodologia planteatzen zen momentu horretan, ikusten zen irakasleak egin behar zuela bere arloko kompetentzia digitalak ikasleari erakutsi edo bere softwareekin, bere aurkezpenekin, edo klasean bertan zeharkako ikasgai moduan. Irakasleak eta ikasgaiek berez ikasi behar zuten gai guzti horrik. Horretarako sortu zen irakaslei formakuntza bat emateko IKT dinamizatzailea, eta zentroan informatika sarea eta kompetentzia digitalak garatzeko, sasoi horretan, eta hortik aurrera sareak antolatzen joan dira, eta kompetentzia digitalak lanbide heziketara egokitzen. Arlo teorikoa gutxi gora bera 40% izaten da, eta arlo teorikoa 60%. Esan daigun, heziketa ziklo baten gutxi gora bera sartzen direla 5-6 irakasle klaseak ematen, kurso bakoitzean. Lehen komentatu moduan ez da garatzen kompetentzia digitalak, eta arloari lotutako softwareak edo programak espezifikoa lantzen ditu, eta ikasleentzako ez dago ezer garatuta, baizik eta irakasleak egiten duena. Horretarako, teknika jartzen da martxan lan hori aurrera ataratzeko eta aztertzen, eta kontutan hartzen ditu baliabide hauek, kompetentzia markoa, kompetentzia digitala Europa markoan, ikanos, irakasleentzako, eta ziklo bakoitzeko berezitasunak eta
Ikasleak enpresara doazenean, enpresak ere eskatzen dago geru eta gehiago oinarri bat izan dezan kompetentzia digitaletan, eta ez bakarrik orokorrak, baizik eta enpresak erabiltzen dituen programak, erabiltzen dituen aparatuak, erabiltzen dituen erremintak kudeatzeko. Horretarako arlo espezifikoetan ikaslea prestatuta dator, baina arlo orokorrean lantzen ari da metodologia berrien gaitik. Adibidez, ikusten badugu mendekotasuna egoeran dauden pertsonen arretarako, etxeko laguntza, arreta higienikoa, arreta laguntza psikosoziala, arlo horretan ez dirudi kompetentzia digital askorik izan behar dutenik. Oinarrizko batzuk nahiko izango ziren. Telelaguntza espada. Telekomunikazio eta instalazioetan, aldiz, telebista, elektronika, mikroinformatika, erabili behar dute beste erabateko eta kompetentzia digitalak eta beste baliabide batzuk. Hor, badirudi kompetentzia digital gehiago lortu edo izan beharko dituztela ikasleak. Eta softwareei lotutako kompetentzia digital diferentiak. Horregaitik, lanbide heziketako ibilbidean berdin izango da edozein ikaslentzako kompetentzia digital diferentiak diseinatu eta garatzea eta gaitasun horrek izatea. Horren, argi dago, ikasleari lagunduko dion kompetentzia digitala, mendekotasuneko egoeran dauden pertsonen arreta ikasten ari den ikaslea edo telekomunikazioko instalazioak ikasten ari den ikasleak kompetentzia digital orokor batzuk izan beharko dituela. Horretarako zeharka lantzen dira kompetentzia digitalak. Irakasleen kompetentzia digitalak ikanos eta IT zertifikatuen bitartez, ikusilik zer lortzen duen, formakuntzak eta ebaluazioak ere egiten dira, eta ondorengo gaietan ikusiko dugu hori zelan lantzen duen. Ikasleen kompetentzia digitala garatzeko, jarduerak diseinatu dira eta programa bat ere diseinatuta dago eta martxan jarrita dago lanbide heziketako ikastetxe batzuetan. Ebaluazio sistema da geratzen dena apur bat lantzeko ikasturte honetan eta datorren ikasturtean. Horretarako, metodologia berriak ere landu dira gizarteak horrela eta lan munduak horrela planteatzen dituelako. Teknika da gure goi mailako ikasketak eta irakasleentzako formakuntza ematen duen zentroa, eta irakaskuntza prozesuan metodologia berriak irakasleekin batera sartuko dituena. Dago etasi da, eta etasi lotuta dator zuzenean kompetentzia digitalekin. Bertan, 11 pausu eman behar dute ikasleak erronka bat aurrera ateratzeko, eta 11 pausu horretan ze kompetentzia digitala jorratu behar diran markatzen digu etasi programa honek, eta garatzen ari diezen IKT koordinatzaileen eta teknikako dinamizatzaileen arteko formakuntza horretan. Erronketan oinarrituta, eta orduan irakasleak hartzen da rola, tutorearen rola hartzen da irakasleak. Gidaria da. Erakutsi baino, ikasleak gidatu egiten du auto ikaskuntza. Eta irakasleari ere lotuta dago auto ikaskuntza hori. Ondoren ikusiko dugu etasi zertan oinarritzen den, baina erronken bitartez jarduera batzuk aurrera ataratzea eta ebaluatzea
da metodologia honen oinarria. Kompetentzia digitala garatzeko jardueren diseinua eta ebaluazioa ere ikusiko dugu. Hau da, lanbide heziketa gutxi gora beraz nola eratuta dagoen, eta lotura batzuk ere badaukazue hor, lanbide heziketako web horrira ikusteko zelan dago zen eta zelan zailkatuta dauzen 23 familia horrek. Eta zuik egin beharko duzuena orain, izango da, familia profesionalak ikusi, izenburuak ikusi, eta zuen ustez nun garatu edo zein familietan garatu behar diren eta zein kompetentzia profesionalean garatu behar dan kompetentzia digital gehiago eta zeinetan gutxiago. Espezifikoki, espezialitate bakoitza aztertuta. Eta zerrenda baten beharko da, horrela igo beharko dugu gure forora. Eta bigarren gaia izango da bakoitzaren iritzi eman lanbide heziketan nola jorratu kompetentzia digitalak. Lau lerro, nun zuen iritzi eman behar duzuen, hausnarketa egin behar duzuen, lanbide heziketan nundi joan beharko diezen kompetentzia digitala. Bat, edo arlo profesional bakoitzetik, edo orokorrean ikasleari begira. Hemen daukazue, bideoa lanbide heziketaren inguruan, zelan eratuta dagoen, sistema, nola dagoen teknika, eta nola jorratzen den beste proiektu bat dela ikaslearen enpresa sortzeko proiektua. Hori oinarri hartuta, bi galdera hauei erantzun eta forora igo. Eskerrik asko.